Kaixo lagunok, gaur balearen ehizaren antzerkia egingo dugu. Kaixo, nio naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Maria naiz eta antzerki honetan taialaria izango naiz. Kaixo, nio naiz eta antzerki honetan balea izango naiz. Kaixo, nio Dani naiz eta antzerki honetan patroia izango naiz. Kaixo, ni Horitze naiz eta antzerki honetan arrantzailea izango naiz. Kaixo, ni Sofia naiz eta antzerki honetan arrantzailea izango naiz. Kaixo, ni Luka naiz eta antzerki honetan arrantzailea izango naiz. Kaixo, ni Telmo naiz eta antzerki honetan arrantzale bat izango naiz. Kaixo, ni Martina naiz eta antzerki honetan arrantzale bat izango naiz. Kaixo, ni Xabier naiz eta antzerki honetan arrantzale bat izango naiz. Kaixo, ni Kar naiz eta antzerki honetan zantzailea izango naiz. Kaixo, ni Irene naiz eta antzerki honetan erregai izango naiz. Bazen behin, herri bat Orio deitzen zena, eta bale bat agertu zen. Balea, balea! Balea, balea, oso gozoa dago, bakarrik 6 peseta. Kaixo, balearen zatitxo bat nahi dut. Bale, hola ikustu. Eskerrik asko agur. Andrea, kaixo erregina. Andrea, zer nahi duzu? Mia nahi dut, bale. Jaloki. Rudi, eskerrik asko. Eta Orioko herrikoak oso pozik bizi ziren. Eta antzerkia bukatu da!